28. atala. Pertsona guztiei dagokien eskubidea da. Aldarrikapen honetan azaldutako eskubide eta askatasunak era eraginkorrean garatuko dituen gizarte mailako eta nazioarteko ordena ezar dadin. Labur bilduz, 28. atalak honako hau dio. Pertsona guztiok daukagu eskubidea, aldarrikapen unibertsalean aipatzen diren eskubideak disfrutatzeko, bitartekoak berma diezaguten. Horretarako, berme hori posible izan dadin, beharrezkoa da arau eta harreman sistema berezia ezartzea. Arau eta harreman sistema horrek kontuan hartu behar ditu, bake eskubidea, garapen eskubidea, justizia soziala eta abar. Horregatik, gobernuek eta nazioarteko komunitateak 28. atal hau errespetatzeko ahalegin guztiak egin behar dituzte. Bost eta 14 urte bitarteko 250 milioi aurrek egoera ezin latzagoetan dihardute lanean, derrigortuta, esklaboen gisa lansaririk jaso gabe. Asian 142,5 milioi. Afrikan 80 milioi. Hego Amerikan 17,5 milioi. Eta Ozeanian 0,5 milioi. Eta gure munduan, inoiz ez dugu geure munduaz hitz egiten. Ba altzenekien gaur egun 4 milioi aur estatu batuar ozta-ozta bizi direla etxe barruko indarkeriaren eta drogen eraginpean eta arazo psikologikoen menpe? Azkunde ekonomikoa elitzateke izan behar helburu bat, bitarteko bat baizik, pertsonen ongizatean oinarritutako garapen positiboa lortzeko bidean.